Lamiakoko berritzeguneko zuzendariak, Enrique Arzek, gogoeta egiteko eskatu dit, gogoeta hain zuzen etorkizuneko ikasgelaren inguruan. Hau da, zenolako teknologiak izango ditugun irakaskuntzan, mendi honetan, mendi goiti, datozen urteetan zenolako aldaketak egingo diren irakaskuntzaren esparruan teknologiaren alorrean hain zuzen. Bueno, nik hemen bi ideia nagusi plazaratu nahi ditut. Alde batetik konektibitatea da, eta bigarren ideia web 2.0 zerbitzuak erabiltzea eta sortzea. Nik uste dut bi gauza horietan dagoela erronka. Alde batetik konektibitate ona edukitzea ikasgeletan ezinbestekoa da, eta horretan wifiak badauka zerikusi handia, eta hemendik goitik pentsatzen dut N wifi, N teknologiarekin gero eta posibilitate gehiago edukiko dugula ikusentzunezko fitxategiak erabiltzeko ikasgelan bertan, hain zuzen, eta jaisteko eta ikusteko esan bezala saretik jaitsita. Eta hori erronka importante bat da. Bigarren erronka nagusia web 2.0 zerbitzuak erabiltzea eta sortzea. Erabiltzea irakaskuntzan alegia eta zerbitzu honak sortzea nola ez. Horrela nik pentsatzen dut demokratizatu egingo dela irakaskuntza. Ikasleek errazago erabiliko dituzte teknologiak eta aplikazioak gero testu inguru, hezkuntza alorreko testu inguru batzuetan aplikatu alitzateko. Beste alde batetik ere onuragarria izango da hain zuzen estandarrak errespetatzen direlako errazago web 2.0 zerbitzuetan. Normalian zerbitzu hauek estandarretan oinarritzen dira eta API irekiak dituzten eskero, ez da gertatuko edo behintzat gehienetan ez dugu ikusiko lokalean, hardware lokalarekin gertatu dena, hain zuzen enpresa pribatiboek estandarren kontra egin dutelako eta administrazioek eta gobernuek ezer gutxi egin dutelako hori ez sustatzeko. Alderantziz izan da, sustatu egin dute hori, eta horrezegatik inkompatibilitateen kontua eta hainbat gauza Europar Batasunak oain atzera bota nahi dituenak. Beraz, onuragarria izango da web 2.0 zerbitzu horiek erabiltzea, alde batetik horrek suposatzen duelako demokratizazioa eta ikasleek errazago erabiltzea aplikazioak, eta estandarren alde egiten dugulako. Pentsatzen hasi behar dugu irakasleok eta ikasleok ere bai, jakina, sistema eragilea gure buruan, gure PC, etxean daukagun PC horretan egon beharrean, web zerbitzuetan egongo dela. Sistema eragilea pasatzen da lokaletik internetera, eta pauso horretan gertatuko dira hainbat gauza, dagoeneko ikusten hasi garenak, esate baterako, potentzia, aplikazio web 2.0 aplikazioek zenolako potentzia edo ahalmena duten, nahiko altxuak dira, eta gero eta maizago erabiltzen dituzte gure ikasleek eta baita irakaskide askok ere. Testuinguru honetan, berritzegunetan zer egin dezakegun. Berritzegunetan nik pentsatzen dut irakasleari laguntzeko ekaiak edo materialak sortu behar ditugula. Materialak sortu eta baita zentroak ere edukiak sortzeko. Egia da irakasleak berak sortu behar dituela materialak eta gauzak eta baina horretan ikuste laguntza handia eman aldugula. Bada abantaila bat web 2.0 zerbitzuen alorrean edo mundu honetan, gidak, esate baterako, gida liburuak edo gida elektronikoak edo tutorialak deitzen direnak, horiek errazago egiten dira,
aplikazio hauek web-bikoak nahiko erabiltzeko errazak direlako, ezta? Erabiltze errazak dira eta beraz erraz egin ditzakegu materialak, laguntzeko materialak beste irakaskide batzuek aprobetxa ditzaten. Eta aipatu ditut bi erronka nagusi horiek, konektibitatea eta web 2.0 zerbitzuak, baina batek pentsa dezake badirela beste hainbat erronka, nire ustez erronka txikiak direnak. Esate baterako Windowserako arbel digital garestia eta gutxitan erabilia dena hori sustatzea eta horren alde egitea behin eta berriro eta gero eta diru gehiago xahutzea horretan, erosten horrelako tresnak oso garestiak direnak eta enpresa pribatiboek salduna dituztenak askotan gogoeta askorik egin gabe. Nik uste hori naiz eta ondo egon lehentasunik ez diogula eman behar horri. Berdin izan daiteke esate baterako ikaslei software pribatiboa erabiltzen irakastea. Ikasleari erakustea zenbat diru ordaindu behar duen garestia den programa baten funtzionalitate txiki bat ikastearren, hori ere izan daiteke beste kasu bat. Hau da, erronka txiki horiek ondo daude, baina pentsatzen dut gure pentsamendua zabalagoa izan behar dela, eta estandarren alde egin behar dugula, konektibitatearen alde egin behar dugula, eta baita meta-informazioaren alde. Eta meta-informazioa esaten dugunean, ipindezadan adibide bat, guk bideoak argitaratzen ditugunean gure blogean, bideoblogean, hobeto esan da, normalean enfasia ipintzen dugu eta beti esaten diegu irakaslei, bideo horiek eduki dezaketela informazio erantsia oso importantea, eta hori da zuzen bideoaren azpian agertzen diren lotura horietan agertzen dena. Loturak oso importanteak dira, eta gai baten inguruan Wikipediak zer esaten duen, edo Teknoratin momentu honetan blogger batek zer esan duen, edo gure ikasleek favorituetan edo markadoretan klik batera ipini ahal izatea olako bideo bat edo bideopost bat, hori importantea da. Garrantzia ematen diogu eta horrexegatik meta-informazioaren alorrean dagoen guztia ongi etorria izan bedi. Hauxe da momentuz esan dezakedana. Nik holan ikusten dut teknologiaren panorama, pentsatzen dut gero eta merkeagoak izango direla eta horretaragoaz, gero eta merkeagoak dira tresnak, internetekin bat egiteko tresnak. Horrek esan nahi du gure ikasleak gero eta trebatuago daudela tresna horiekin eta klasera, ikasgelara ere ekarriko dituztela, guk unibertsitatean behintzat urterik urtera ikusten dugu, gero eta maizago agertzen direla ikasleak portatilekin, demagun, eta hori ona da, baina askotan garrantzitsuena dena, konektibitatea, hori da faltan dena, konektibitatea, estandarrak eta aplikazionak internetetik abiarazten direnak.